Arraioa, ordua da, ordua da. Bakoitza bere lekura, bizko. Bakarne, eseri zaitez zure lekuan. Nagore, piztu argia. Lide, apaindu ezazu bakarne. Joseba, ipini mikroa bakarneri. Bakarne, hitz egin. Bai, bai, entzuten alda. Bat, bi, bat, bi. Ongi da, ongi da. Ipini erratza zure ondoan. Hemen? Bai, utzio. Mundu guztia prez? Bost, lau, iru, bi, bat, barura! Kaixo ikusentzule Mateok. Ezagutzen al nauzu, eh? Bai? Ez, Bakarne naiz, mirutegiako aurkezlea. Zergatik jantzi dut kapela hau? Ba, inauteriak gainean ditugulako. Gaurko programan inauterien gainean arituko gara. Asmatu duzue, ezta? Aurrera programaren egitaraua. Torradak egiten ikasiko dugu Ander eta Jonekin. Lantzeko miel otxinekin hitz egingo dugu. Mozorro modaren azken tendentziak ikusiko ditugu. Esan bezala, Ander eta Jon sukaldera bidali ditugu torradak prestatzera. Aurrera errotulua. Hor daude sukaldean Ander eta Jon. Aurrera, Ander. Kaixo Bakarne. Kaixo ikusentzuleok. Torrada da dudarik gabe inauterietako janaririk ezagunena. Nork ez du torradari jan inauterietan? Ez dakizuela torradak egiten? Lasai, oraintxe bertan egingo ditugu. Ea ba, lehenengo jantzia mantala. Hemen dago zura mantala, hain negregatik ez palitz. Hartu eta jantzi. Orain, torradak egiteko osagarriak aurkeztuko ditut. Hauek dira. Bezperako ogia, litro bat esne, hiru goiarekada handia azukre, bi arrautza, olioa eta kanela. Has gaitezen, ea Jon, hartu esnea eta ipinontzian. Gehitu esneari azukrea eta kanela. Orain piztu sua. Jarri bertan, ontzia. Orain, hartu ogia eta ebaki xerra batzuk. Ipini ogi xerrak azpilean. Orain, esnea berotu arte itxaron egingo dugu. Aurrera Bakarne! Hemen dago zura mantala. Hor daude sukaldean Ander eta Jon. Hor
Orain, torradak egiteko osagarriak aurkeztuko ditut. Hauek dira.